Datorren astean noak Mexikorantza, eta 2 eta erdi egon bertan, eta ia zelandoan abenturia. Miamira joatekotan egon nintzen, baina bizagugaz arazoak eta eukina bezen, eta etxaten heltzen. Eta orduen, oin aukeri profesionalak asko jokatzeko eta zan, aukera bakarra zan Mexiko. Eta, maila ona dago bertan, da bertara noa aprobi behitzen, ja zan urten da. Lek eta saio garandika bertoko pelotarizek egon ziren Mexiko mebai jokatute dekie, bertan DF-en. Eta eurek ezageztien, hori, frontoi pizizagoa dela, handizagoa dela, eta, pelota pizizagoak jokatzen dela, handizagoa 6 metro dela pentsetot handizagoa, eta hori, eta 2000 metroan dauela bai, 2000 metroan egotiek DF-ko hor frontoie, azkenin gorputzen eragine dekola, kantzitzi zarela rendimendu fizikoan da, prepareta joateko eta ensaietako ensaio batzuk egiteko harina hau frontoira oitzuteko eta. Nire asmoa, han partidu hona jokatzie, goi mailan egotie aldala, eta gero udarako puntuen bagatu zen eta udan partiduek jokatzeko aukeri dekoten. Amen. Egun handi bat izan zen, debuten haben abuztuen bostien leke gazganean nire kuadriakoa eta ipelako zestalari zegaz eta bera gazatzien, kriston laguntasune dugu bizon hartien eta beragaz debute itxie Gernikeko frontoi guztize beteta niretzako izan zen ipelako sentimentu bet eta oso gustora partidu honak urtean galdu gendun, baina partidu honak urtean. Eta gero jokatu naben 12 urrengo aztien ostabe. Eta ostabe leke az jokatu naben, frontoie beteta guztu sarrera guztizek akabezela. Eta hor irogazin gendun partidu honak urtean. Da, gu posik eta jenti posik eta dano posik. Enbile ikusiot 10 urteetatik edo 8 urteetatik igual enbil ikusiot jokatzen frontoietan. Eta gero beren agurrien beragaz batera jokatzie, hori oso posgarrize da. Edo zen gazteke esperokoan, hori, ez da momentu bat edo, ez? Zure azkenin idolo batera jokatzie, eta oso ondo, oso posgarrize nintzako. Frontoie beteta, eta ondo. Posik. Ametsa izango zen, goikoetxean kontra jokatzi igual partidu bat, igual López edo Irastortzagaz edo bikote muduen, eta hori, goi mailako pelotarizikaz, ez? Da, ez dut zardu, irabazi zen galdu, baina horrekaz jokatzi partidu bat kontran, partidu serizo bat. Zesta puntintzat Mexiko DF izan da hiriburu bat, zesta punta munduko leku importante bat. Eta igez zabaldu zan, ostabe, sarratute gonda urtezkoan, igez zabaldu zan, eta urton igez pelotari, maila honeko pelotari asko gonzien, eta urton bebai ipelako pelotari zedoaz, Irastortza, Iguren, Goikoetxea, Eki, Txeto, Olaran, pilo bat pelotari izen handikoak, eta gerri emoten egongo dienak, eta eurek hor musturre sartzi eta partidu batzuk kontra jokatzi eta asko dekot ikesteko eta ilusioz noa.